tomar las calles porque hay quienes se empeñan en que nosotras no formemos parte de la fiesta. La madrugada del 8 de julio, una joven sufrió una agresión sexual. Desde aquí, todo nuestro cariño y apoyo en estos momentos tan complicados. Baina ez da hauetan bizi izan dugun eraso bakarra izan. 20 eraso sexista baino gehiagoren berri izan ditugu. Nazkatuta gaude, jaiak beraientzat bakarrik direla pentsatzen dutenekin. Guk lekurik ez dugula uste dutenekin. Kokotaraino gaude, mila modutara esan dugu eta berriro esango dizuegu. Ez dugu eraso matxistarik onartuko, hauek ere gure jaiak dira. Nos tenéis hasta las narices. No vamos a tolerar ninguna agresión machista. Estas son nuestras fiestas. Y tenedlo claro, nosotras no nos vamos. Emakumeok, espacio público eta privatuetan jasaten dugun indarkeria ez da gure arazoa. Emakumeen aurkako indarkeria guztion erantzukizuna da. Zuek, gizonak, pausu bat aurrera eman behar duzu ere, bide hau ez delako gurea bakarri. Aski da, konplize izateaz, eskerrak emateaz, emakumeak dudatan jartzeaz, eta gure hitza zalantzan jartzeaz. Gizartearen gaitzespena plaza honetatik edo erakundeen hitzetatik haratago joan behar du. Nazkagarri horiek, patriarkatuaren semealaba osasuntzu horiek, gure kuadrietatik, gure peñetatik, gure tabernetatik, gure jaietatik, kanpo nahi ditugu. Benetan, erakutz dezagun gurea, eraso sexistarik onartzen ez duen iria dela, eta gure ingurune hurbilenean ere, egin dezagun posible, eta guztietako koinatuak eta babosoak baztertuz. Jolaza amaitu zaie, eta jakin egin behar dute, indarkeria matxistarik gabeko jaiak nahi ditugu. Denok San Ferminez askez gozatzeko aukera izan dezagun. Emakumeok antolatuta gaudela. Armarun handi bat egunduko dugu. Haien jokabidearekin jarraitzea galaraziko diena. Femin!